Atzoko diskursoak agerian utzi du berriro ere Estatu espainolak duen egiturazko krisiaren aurrean gaudela. Egiturazko krisi bat, monarkia bera ere krisi horretan sartzen dut, eta beste alde batetik alde bakar bateko diskursoa egin zuen errege espainolak, nolabait bakarrikan hartu zuen kontutan poblazioaren zati bat, berari interesatzen zitzaiona, eta bere diskursoa izan zen, ahaztu egin zituen hainbat eta hainbat gauza, ahaztu, esaten dudanean, noski nahita ahaztu zituen, ahaztu zuen adibidez, milioika personak direla momentu honetan eskatzen dutena demokrazia zabaltzea hemen dauden arazoak, estatu honetan dauden arazoak zuzentzeko eta soluzio bidean jartzeko, plurinazionaltasunari buruz ere hitz egitea ahaztu egin zitzaion, eta ahaztu egin zitzaion ere milaka eta milioika personak direla elkarrizketa eta ustez bidez soluzionatu nahi dituztela planteatuta dauden arazoak. Beste alde batetik ere monarkia aintzat hartzen ez duten eta sentitzen ez direnak ordezkatuta monarkia horrengatikan ere milioika dirala ere alboan utzi zuen. Azken finean, herentzia jaso du errege honek bere aitaren herentzia jaso du, eta Juan Carlos lehenak jaso zuen bezala frankismotik eta frankotik zuzenean jasotako herentzia hori ere mantendu du eta atzo horrela aurkeztu zen jendearen aurrean. Datozen